Altzea teote diren, hauain pausotxoa aurrera. Aldaketa genien aldaketarekin uste pausotxoa eta aurrera egin dutela. Utxe egin du hor Genik, aukera ona zuen, ezkerrez ez du asmatu, baloi ona kontrasuen irtetzeko. Bizkaitarrentzat, etxekoentzat, Eder Diezek Gotirekin, bi zelairatu berriak baloiarekin, zelai erdian. Goti, pasea Orbegoz hori, lehenago iritsi da, Dituro. Jokoz kanpo zegoen gainera. Jon Orbegozo. Atera du Diturok, Geni eta Markel. Rico. Oskar Rikok baloia barruan sartu du. Arnaezek urrundu, bertan geratu zaio Alabesi erdiraketa. Azkenean, Odei Mendinu eta kurrundu du. Presio orain Alabesek, Oskar Riko beste erdiraketa bat egin nahi du, Solaun bere gainean, Apraitzere hor zegoen. Azkenean joan egin zaio Oskar Rikori, alboko sakea. Zaila dagoen dira momentuak ez ematen du Alabese posotxo bat aurre egin eta gehiago presionatzen ari dela eta baia lemoaren zelai erdi horretan jokatzen ari dira, ez? Gertatzen dena ez du baloia gelditzen, dana goiti dator eta goitikan benetan zailtasun handia ditu, ez? Gaina Alabes ohituta dago batzere Mendizorrozan da beti jokatzen eta bat, eta orain egun batetik beste aldatzea benetan zaila izaten da. Oskar Martinez eta Odei Mendinuetaren arteko leia. Baloi azkenean kanpora joan da. Aitor Alkalde atezainak aterako du. Lemoarren aholkiko oiuak ere entzun ditugu hor. Jokalari animoak emanez Ibon Gutierrez. Arnaezek moztu. Goti, Solaun, Morcillok moztu du buruz orain Calderon. Calderon ekatzera, Morcillo, indartxu baloia gora Oskar Martinezen bila. Enekok moztu du buruz, Salcedo, zuen espero olako botea. Azkenean Bizkaitarrak eraman dute baloia, berehala galdu ala ere. Oskar Rikorentzat pasea, zer egin du hor Abeian edak, baloia azkenean kanpora, Alabesek aterako du. Morcillo dator. Marra zeinak etzekin. Amengoak oso zaila da, amendekoak ez dauk esatek, bestaldekoak irintzekin du, eta bestaldekoak alboko zek. Luze aterako du Morcillok. Salcedo area txikian, hor da Oskar Martinez, Geni, indartxu atera du Morcillok, Markelek ikutu, Oskar Martinez, ezkerrez kanpora, lehenengo jortik eta lehenengo saiakera atzelariek moztu dute, ezkerrean geratu zaio bigarrena kanpora. Lehenengo aukera? Bai, lehenengo erremate argia, zerbait ere eskatu du hor, Oskar Martinezek. Besoan ikutu dute dion baloia, ala eta guztiz oso ondo gelditu zaio. Baloi honak geratu zaio. Oso zaila zen orpitatzea eskuan jo esko. Boko sake batean iritsi da. Nik uste dut aukerarik onena izan dela, Alboko sake batetik. Salcedo. Ez da iritsiko Oskar Riko. Ander Abeian edak aterako du alboko sakea. Apraitz. Orbegozo lehenago iritsi da Ibon Gutierrez. Jon Moiak urrundu. Markel Robles, Ikiarrak ezkerrera. Leia gogorra, Mendinuetak eta Oskar Martinez duten leia gogorra, ona eta noblea. Oso noblea, ze jokaldi bakoitza bukatzen denean, ikusi ditugu, bostekoa elkarri emanez. Oskar Martinez hori tipo langilea, tipo ona, ikusi duen guztietan ondo egonda, bere komportamento oso ona da. Eta atzkotan aurrelaria beti gainean duten atzelaria, eta ez dut ospika esango, baizik kontakto asko eta bar, asarratzen dira, eta nik uste bere portaera oso ona dela, eta gaur lehia ona, biek
Oso lehia gogorra dute eta lehia ona biek, Aurreko batean, baloia babestu dunean Mendinuetak kolpetxo bat hartu du baiaren aurka Oskar Martinezek eta berehala protestarik egin gabe. Bostekoa eman dio atzelariari eta horixe da, hori ikusi nahi dugu. Baloia jokuan dagoenean lehia. Ibon Gutierrez. Calderoni eman dio buruz, honek galdu. Asier Gotik eraman du baloia. Hor da Asier Goti. Jokaldi egiten saiatu da, bi aurkari atzean utzi ditu, jaurtitzeko leku bila azkenean jaurti du. Berriro baloiarekin bizkaitarrak jokatu nahian orain. Ander Abeian edakutxe egin du baloia kanpora, azkar atera du alboko sake Alabesek, Oskar Martinez ere etzegoen bere lekuan, azkenean Mendinuetak urrundu. Alboko sake Alabesen alde. 20 minutu geratzen dira partida bukatzeko. Ematen du poliki ritmo hartzen ari dela partidua, bisitasun asko hartzen ari dela eta bueno, hori komeni zaigu, ez? Partiduak heldoa jonda orain arte, ritmo gutxirekin da ematen du bizitzen ari dela. Eta hor berotzeko, hor irudi hori ikusi dugu, leku askorik ez dute, Hori da bertze esan behar du. Normalean, ez duke utziko ateatzea, bueno, ateatzean. Ateko marra horretan beroketak egiten. Ikurik ez dago. Zergatik ez duen protestatzen epaileak, hemen ezin da jokatu edo horlako zerbait esan, hemen ezin da berotu. Dituro katerako du. Baina haize bolada, haizea kontra du Alabesek. Bi ordutan gauza gehiagitxo gertatzen ari dira arlo nagusian. Behintzat zaparra derik ez, lehen tromoi txiki batzuk entzun ditugu. Eta ekaitze itxura ere badu alde batean, baina baloi ona orain, abantaia tezainarentzat. Ez dezagun, ez erresan. Isilik. Joseba ondo dago alare gaur. Geuri egiten badu ere. Baduka txapela. Baloi zuzena, ez dago arriskurik. Orain arte beti egaletara jotzen noan dira, eta baina Ibon Gutierrezek Oskar Martinez ikusi du beraren baina horre atearen bidean ipini eska benetan oso neurtuta joan behar du pasion bat egiteko. Markel, Salcedo, berriro Markel buruz. Eder Diezek ondo ikutu du, hor da Markel, irriste egin du, zer gertatu zaio Morzillori, azkenean Alabesek urruntzia lortu du, Arnaez. Denak baloiari begira, azkenean Asierren Gotik eraman du, gogotxu zelairatu da, ezkerrera pasea, Arnaezek erdiratu ez da txarra, Salcedok buruz, kanpora, kornerra, etxekoen alde, eta berehala jokaldia ikusita, Tomek hirugarrena egingo du, Aser eman du buelta erdia, jokalariei deitu die, eta azken aldaketa egingo du. Lehenago kornerra aterako du Aitor Larrazabalen taldeak, hau ere beste aldaketa bat prestatzen ari da. Azken aldaketak izango dira, atera du kornerra Lemoak, Dituro kurrundu, alboko sakera. Ondo, atezaina, Kabilez ondo, Urruti gainera. Urruti piniz. Bai. Zuaitz Gurrutxaga, hor jokatu gabe geratuko da. Kontuz, eta baloia barrura Jon Orbegozoren gola, 74. minutuan, Tomek ez dakin nun sartu. Alboko sake batetik azkenean buelta erdia emanez, ia atzerak egin du errematea azpeitiarrak, bat eta huts, Lemoa aurretik markagailuan. Poza armaietan alde batean, baina etxipena bestean, Begira, hortxe jokaldia, betiko jokaldia, Markelek buruz atzera ikotu, eta ondo Orbegozo. Bai, hor movimento ona, beran ikuste oso ondo babesten duela, atzelariei lekua oso ondo hartzen dio, laguntza txarra Morzillorena, gertuago egon behar du, hori ez da edin gertatu, eta hor Moiak, Moia ere barruan lana benetan oso zaila da, eta leku hartuta zaukan Orbegozo, movimento oso ona egin dio,
zabaldu egin du, eskuak ondo erabili, besoak ondo erabili ditu,